Egoera honek badekola alternatiba bat. Esan dugun moduen, ahalbidetzen dauena neurri guzti hauek martxan jartzea izen da gobernuek hartutako erabaki politikoak. Orduen, guk badakigu eta posible da beste erabaki politiko batzuekin oneri buelta emon aldiakola. Ikusi dugunez dirua badau. Orduen, behar duguna da borondate politiko bat eta behar duguna da erabaki politiko batzuk non eigo da bena bermatzie ekonomia langile eta herritarron alde egotea eta ez gu esklabutzara kondenatuko gaitzuena. Eta argi dekoguna da horretarako langileok boterea irabazi behar dugula eta langileok borrokatu behar dugula horretarako zinok ez dozku ezer emongo. Eta badakigu Euskal Herrizen baldintza ezin hobeak dekoguzela hori eitzeko. Batez be, langileok demostratuko dugulako, Euskal langileok demostratu dugulako prest gauzela borrokatzeko, Euskal Herrizen badekogulako ondino sare industrial bat, eta uste dugu Euskal Herrizik gure erabakitzeko eskubidea eukin langileok parte hartuz gure bizitzatan inzidentzia guiko daben erabaki guztietan, horrela lortu aldogula eredu sozial honi